Erromantizismoa 18. Mendearen bukaeran eta 19.aren lehen partean literaturan, musikan, arte plastikoetan eta bestelako adierazpide intelektual eta kulturaletan nabarmendu zen mugimendua da. Mugimendu berriak klasizismoaren arau hertsiak arbuiatu eta artistaren askatasuna aldarrikatzen zuen. Aldi berean, 18. Mendeko ilustrazioaren, arrazionalismoaren eta materialismoaren aurka, errealitatearen alderdi sentimentala, irudimenezkoa eta transzendentala goraipatzen zituen. Erromantizismoa berehala zabaldu zen Europa osora. Honako balore hauek hartu zituzten gorentzat oro har. Dinamismoa, individualtasun zorrotza, irudimena, askatasuna, sentimentua. Erromantizismoak biziki goraipatzen du izadiaren edertasuna. Emozioak arrazoien gainetik jartzen ditu. Gizakien barne egoera aztertzen du. Heroiak eta euren grinak eta borrokak garrantzitsutzat hartzen ditu, eta jeinuak eta izaki mitologikoak miresten. Artista zerbait bada sortzailea da, eta irudimena erabiltzen du sorkuntza lanetan. Arauak eta prozedura teknikoak bigarren mailakotzat dauzka. Herri kultura eta adierazpide etnikoak baloratzen ditu bereziki. Eta bukatzeko, erromantikoek errenazimenduaren eta ilustrazioaren aurka, erdiaroa miresten eta goraipatzen dute.